berandoltzen garela. Aizue, 5 minutu berandoldu zarete. Eske zer, zue, gau oso egongo zarete garbitzen. Garbitzen eta garbitzen, zeko geratu ziren. Zer gertatzen da hemen? Orduan, dena kontatzen diote. Kaixo, Maitea! Zelan? Ondo, Erika eta zu. Bueno, niko munera noa, bale? Bale, orain arte. Kaixo! Zer gertatzen ari da hemen? Begira, Kenny kontratatu gaitu bere etxea garbitzeko eta bultzatu egin gintuen eta esan zigun egongo ginela gau osoa komuna garbitzen eta hemen lo egin gara. Komuna garbitzen egon zarete gau osoa? Orain ikusiko du. Bai, horrek ikusiko du. Baina zergaitik egin duzu hori? Zer? Neska hauek gau osoa ustea garbitzen. Eta zergatik egin behar dugu hori? Neskak garelako. Bai. Beitu. Ez deitu, ertzaintzara ez dut nahi.